Euskadi dalako nire hezkuntza, nire asaba zarrak eta gurasuek euskaldun ez direlako, eta ganera euskarie edozelan be sendotu, indartu eta landu behar dugulako. Denporaz ja, zorionez, euskari beran bidie dau jorratzen eta lantzen, bai inoiz eskau ziur. Zebeste hizkuntza batzu eta hor menperatu itzen gaitzuzenak, eta edozelan be bizi behar gara euskeraz. Euskari erabili behar dugu. Ez badugu erabiltzen euskari hilo biradua, eta hori ezin dugun hartu. Orduen, nik usten dut hor, lan nagozi beten behar dagoela euskaldunek eta euskarie indartzeko eta zesanik ez. Euskarie ezin dena da liburutegi batele zeuki, liburutegi baten, eta, bueno, nahi du behar dugunik euskara zein ez. Euskari edo erabiltzen da, edo ez da euskararik. Ia benetan atzera pausurik ez badau. Ze hor ikusten taz, ez da ze irudilata da ze lan edo ze burruka dago zen Bermio, herri euskaldun izan ezkero, ganera UEMako ia sortzaile bat izan ezkero, euskara guniek benetan lantzeko euskaraz atera behar dugu dana. Zesanik ez, beste hizkuntzari errespeto guztize, bai errespeto guztize eskatuten dozkune beste hizkuntzentzako euskarritzako eskauten dugu beste ingan errespeto guztiz ogitzi. Eta euskaraz egin behar da bizi, lan egin, aizialditan berbegin, eta hori espadu gultzatuten euskari beste hizkuntza batzu menperatu ingo gaituz. Da hori ezin dugun hartu.